Kaixo, oraingoan momentuan kobratzen ari garen langabezirako prestazio edo subsidio bati baja nola eman ikusiko dugu. Ezer baino lehen, esan beharra dago prestazioa kobratzen ari garen bitartean lana topatzen badugu derrigorrezkoa dela komunikatzea. Esan beharra dago ere, prozesu osoa gaztelania ez egingo dugula. Momentu batetik aurrera sistemak berak ez baitu aukerarik ematen euskaraz jarraitzeko. Ikus dezagun nola eman dieza jok egun baja gure prestazioari sepeko webgunetik. Gure interneteko nabigatzailearen elbide barran irwebikoitza.sepe.es elbidea sartuko dugu. Orain, prestaziones por desempleo sakatuko dugu. Pantaiaren eskuineko aldean gure tramitea online egituko okera ikusiko dugu. Bertan sakatu. Orrialdean jeitsi eta formulario para presolicitud individual de prestaciones por desempleo aukeran sakatuko dugu. Orain, formulario lotunean sakatuko dugu. Formulario hau bete eta bidali beharko dugu. Formulario hau prestazioa eskatzeko erabiltzen den formulario berdina da. Asteko gure identifikazio dokumentua sartu eta baja prestazioan aukera sakatuko dugu. Empezar trámite sakatu orain eskatzen dizkiguten datu guztiak beteko ditugu. Tramite mota hautatzen hasiko gara. Kasu honetan, kolokazion por cuenta ajena hautatuko dugu. Enpresa baten lan egingo baitugu. Orain gure identifikazio dokumentua, izena bizenak, gurasoen izenak, kontu korrontearen zenbakia eta prestazioaren bajaren data. Hau da, lanean hasiko garen eguna. Beherago, gure kontakturako datuak eta observazioen eskutsatxoan gure bajaren zergaitia idatziko dugu. Kasu honetan, enpresa baten lanean hasi garela, data zehaztuz. Horrialdean jeitsi eta segurtasun egiaztatzerako karaktereak sartu eta enbiar solizitud sakatuko dugu. Horrialdeak eskaera bete egin dela zehaztuko dugu. Gure eskaeraren egiaztagiria deskargatzeko aukera badaukagu, deskargar sakatuz. Eskerrik asko eta horren arte.